segurtasunaren mesedetan bizitzen eta planetaren ustiaketa desorekatuari, suntsipenari eta prekarietatea bultzatzen duen sistemari. Patriarkatuari. Emakume bezala sozializatu gaituztenon gaineko dominazio eta violentziari. Heteroarauari. Aniztasun sexuala ukatzen duen sistema baztertzaileari. Kolonialismoari. Herrien asimilazio historikoaren bitartez, privilegio sistema bat ezarri duen ereduari. Eta dimentsio ezberdinetan bazterketak eraginez. Arraza, kultura, ezagutza, erlijioa, bizitza eredua, hizkuntza. Kapazitismoari. Aniztasun funtzionala duten pertsonak alboratzen eta ezgaitu bezala eraikitzeari. Emakume anitzak egin dugu greba. Pentsionistok, ikasleok, zaintzaileok, soldatapeko langileok, eremu guztietan egin dugu planto. Kontsumoan, enpleguan eta zaintzan. Greba honekin zaintzaren gatazka plazaratu nahi dugu bereziki. Oraindik guk doainik egiten ditugun lanak praktikan partekatzeko urrats gutxi ikusi ditugu. Zaintza lanak feminizatu eta privatizatuak jarraitzen dute. Eta bereziki emakume migranten esplotazioan oinarritzen dira. Non dago gizonen eta instituzio publikoen ardura? Zeintzuk dira gaurtik aurrera hartuko dituzuen neurri zehatzak? Ez dizkigute azaleko keinuak balio. Zaintza sistema publiko eta doakoa nahi dugu. Bizitzak erdigunean jarriko dituen sistema. Bizitza sostengatzeko ardura kolektiboa aldarrikatzen dugu. Plaza hontan, pertsona asko gauden arren, ezin dugu ahaztu emakume asko falta direla. Erail dituztenak, kartzelatan eta ziesetan preso daudenak, bere esplotazio egoeragatik lanak utzi ezin izan dituztenak, zuengatik gaude gu hemen. Aipamen Carmelek esan dauen bezala, aipamen berezia egin nahi diogu aste honetan joan zaigun sagrari. Askotan esan ohi dugu, izan direlako gara, eta garelako izango dira. Sagra, asko eta asko zuri esker gara feminista.